Eta ama, miren itziak, nungo esan zure ama, mire? Arriandikoa, matxinena baserrikoa, eta hor nik uste dut bizi zirela bi familia edo jente asko bintzen. Eta ez dakit hortik, gero Durangora joan ziren, batzoki nire aitile amama eramaten zuten batzokia, eta ez dakit nire amama jostun esan, eta amari ezain gustatzen jostea, eta horregatik joan zen lantokira, eta neko istiloak edo ekitzen zuen gurasoakin, niri bezain gustatzen jostea. Eta hori Berrion egon zen lanean, eta Bilbon bai uste dut ibilizala rekauek erropa hemendikora eramaten, eta holako gauzetan, baina, gero alde egin behar zuten, Durangotik gerra denbora.